Politikak, erresistentziak, subiranootasunak, independentziak helburu bakarra dute, herriaren bizia. Eta hemen gaude euskaldunok bizirik. Ambizioak ambizio, nahi esan daiteke herri honek mendeetan eta gaur egun egindako erresistentziak eta lan politikoak bere fruituak eman dituela. Hemen gaude. Bide luzea dugu oraindik askatasunerako hala ere. Besoak, hankak lotuak ditugu. Begiak lauso, buruan nora ezean, bihotzan ekaturik. Zerai badugu immunitatea da, eta immunitatea dagoenean osatzeko ahalmena dago. Euskal Herria osatzeko bete beharra edo funtzioa, inor badu erresistentziaren mugimendua da. Erresistentziaren mugimenduari dagokio bihotzak eta pentsamenduak berpiztea, lokarturik dauden horiengana hurbilduz. Ez dira beraien baitan mugituko. Eta elkar sendatzeko, osatzeko, gorputz atalek ezin dute banaturik egon. Euskal Herria osora iritsi bar dugu, entzun, eskua luzatu, oihu egin ere. Zen erresistentziak ez du muga artifiziali jartzen gure herrian. Euskal Herria eta Euskal Herritar guztiak dituko gogan, alderdi autonomistak ez bezala. Erresistentziak ez du hegoalde eta iparralde bere izan. Ez du klase sozialik lehenesten edo baztertzen. Ez ditu boto emaileen interesak soilik babesten. Ez du donatzailerik edo lobirik hasi behar. Inor besoak zabali baditu herri honetan, erresistentzia da. Noski, ez da zori hutsez horrela garatu erresistentzia. Zapalkuntza luzeak ongirakatsi dio bidea. Ez du espero ezerrona okupatzailearen gandik. Badaki zatiturik nahi gaituztela. Ez du okupazioa sortutako narratiba, muga geografiko, estamentu eta egituren oniritzirik nahi. Ez da kolonizazioa sortutako kontsentsu trakets honetan sinesten ere. Bere funtzio argi du, okupazioa zuritzen duen fartsa agerian uztea, instituzio propioak edukitzea, ingenientzia imperialistari gabe, zapalkuntzaren egitate historikoak zein gaur egungoa jakinarazi eta zabaltzea, eta herria batzea zatitu ordez. Eta erasotzaileak kanporatzea. Horra hor gure sendamena. Baina gure artean ere elkarru immunizatu behar dugu. Pesimismoaren kontra, optimismoaren, nostalgiaren, liluraren kontra, nagikeriaren kontra, zein impazientziaren kontra. Birus guzti hauen artean hainbat izango du gutako bakoitzak. Eta ez dago sendamen posiblerik bakarradean. Lagun urkoa, familia, kideak behar ditugu beti alboan. Hemen gaur gauden bezala. Zeren ez dago atxikabetzeko itxaropena galtzeko arrazoirik. Herriaren aldeko borroka, garaipenak eta porrotak historiaren parte bana ezina dira. Berdin duela 1000 urte, berdin independentziaren hurrengo egunean ere. Beti egingo dugu gure herriaren aldelan. Garai argienetan, ilunenetan, zein egungoa bezalako grisetan ere. Nolatan atxikabetuko gara, gure herriko historia osoan izan dugun erronka berdinak guri ere egokitu zaigulako. Beraz, elkar osatu sendotu gaitezen, ateak ireki. Horretarako bildu gara gaur hemen. Gora Euskal Herria! Gora! Gora Nafarroa! Gora!